Duela minutu gutxi batzuk aurkeztu baitute itxaseratu programa eta baita bekak ere. Xetasun guztiak Joseba Lorzak ditu. Joseba, egunon? Oraintxe amaitu berri da itxasoratu programaren aurkezpen ekitaldia, hemen Pasaiko Blas de Lezo itxaseskolan Leandro Azkue izan du buru, arrantza, portu eta itxasertzeko sailburu ordea. Leandro, egunon? Egunon, bai. Bueno, Leandro, kontatu iguzu, zer da itxasoratu, zertan datza programa hau? Bueno, programa hau gaur hemen Pasaiko itxaseskolan aurkeztu duguna urrengo astetan, bai Ondarruko itxaseskolan eta bai Bermeoko itxaseskolan aurkeztuko duguna. Berez programa honek helburua du nolabait hemengo ikasleak, itxaseskolako ikasleak arrantza ezagutzea. Eta hortarako nolabait bideratzen ditugu diru laguntza batzuk, praktika voluntarioak, ikasle hauek udaran, praktika voluntarioak gure itxasontzitan, arrantza ontzitan nolabait esateko egiteko. Horrek du programa honen helburu. Arrantza ezagutzea, ikasleak arrantza ezagutzea. Eta hemengo ikasleak bakarrik hartu dezakete parte programan? Bai, hemengoak eta Ondarruko itxaseskolakok eta Bermeokok, bai. Eta goeneko epea, urtengo epea, izena emateko epea irekita dago edo? Urrengo hilen irikiko dugu, bisitan jungo gera, gaur hemen Pasaian gaude, baina urrengo astetan bai Bermeon eta Ondarroan bisita egiten deunen, nolabait programa aurkeztuz, irikiko dugu epea martxotikan aurrea. Gero, Leandro, programaren barruan, zenbait beka, zenbait diru laguntza ematen dituzue? Zertarako? Bai, bueno, diru laguntza sari bat da. Azken finen praktika voluntarioak dira, bolondresak dira, udaran nolabait hilabete gure arrantza untzitan pasatzeko eta ikusteko eta ikasteko eta itxasoa eta arrantza zer dan ikasteko, horren truke nolabait, 1.100 euroko sari bat ematen diogu ikasle, parte hartzen duen ikasle guztiei. Leandro Azkue, arrantza, portu eta itxasertzeko sailburu ordea, eskerrik asko gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei eta nahi dizun arte.